Ondo, uste taldea ondo iristen dela, egia da gure arerio ere bai, lehenkoan erakutsi zuenez, sendo eta konfiantzakin iritsiko gala, baina, konfiantza osoa daukagu gure taldeagan eta berkapazian. Ondo, nik uste dut azken hilabete hauetan ikusi dugu, eta ligan ere daukaten progresioarekin ondo dabiltza, entrenatzaile berriarekin gauzak aldatu dira hobera, eta horrek baikor izateko motiboa ematen digu gaurkoan. Uste dut inflexio puntu bat egon dela Mataratzo sartu denetik gauzakien bezala, eta hor piztu dela zerbait taldean eta baita ere afizioan ere, beraz, oaintxe bertan sensazio osonak dauzkeu. Maitza bat eta bi guretzako. Golak norenak? Gola, Mikelek eta Barrenek. Erreadak bi eta Atletico Madridek bat. Mikedenak eta Oskarsonen. Nik uste oso lehiakorra, kompetitiboa izango dela gaurkoa. Zaila igual ere, komplikatua, baino bat eta huts batekin konformatuko geha, baino gol elegantia nahi dugu eta alba da, Mikel Oiarzabalek sartuta, perfecto izango. Gaur bero handia egiten du, eta Zaragozan bezala, penaltita irabazi. Nos ponemos payoquis todos.